Arratsaldeon eta Argoitz, maite ez datorez? Ez. Bale, Uztaileko osoko bilkurari hasiera emango diogu eta koldo nahi duzunean. Bale, kaixo guztioi, emango diogu hasiera. Lehenengo puntua izango litzateke ekenaren osoko bilkuraren akta honestea. Donos ados basaudete, ja, zinegotxea ja zuzendu dit onerro material. Boto bat. Jarri dut. Bos irela eta 6 dira. Bueno, horrentxe bertan bosarete, baina... Bueno, horretaz aparte edo parean usten, denok hau zaudete. Vale. Bigarrena, ja hasiko gineteke boskatu behar ez diren kontu emateak. Bigarren puntua izan dugu litzateke alkatearen dekreturen berri ematea. Norbait zeltxo baita esan nahi badu honen inguruan, bestela, pasatuko gineteke, hirugarren puntura. 2024ko ekenaren 22ko toki gobernuko batzarraren aktaren berri ematea. Laugarrena izango litzateke informazio batzorde osaera Idoia Molina zinegotxiak uko egitaren ondorioz. Irakurtzen dut. Antolakuntza informazio batzordea, batzordekidea izango litzateke Xabier Cabrera Muñoz, Idoia Molina Fernández ordez, ordezkoa berean egongo zen David Cidre Coronado, eta beste aldetik herritarrak informazio batzordean batzordekidea izango litzateke Xabier Cabrera eta Pio Garmendia ordezkoa. Hurrengoa, bosgarren puntua, kontu hartxailaren eragozpenak. Lehenengoa, faktura 2024/117 eta bigarrena, eraikuntzako lanbide heziketarako instituturako diru-laguntza izenduna. Norbait ezertxo baita esan nahi du honen inguruan, edo azalpen txiki bat eskatzen badu. Bestela ja, jarriko ginateke ebazpenetan. Seigarren puntua, 18. aurrekontu aldaketa, irakurtzen dut. Lehenengo puntua, izango litzateke hasierako onarpena ematea 18. aurrekontu aldaketari. Kontua da, 4.135 euros dira. Eta konzeptuak Madaren Kultura Elkartea, 2.135, Nazio Unitataren Agentziak, 2.000 euro. Eta finantzaketa, esango litzateke, remanente tesoria para gastos generales. Guztira, 4.135. Norbaitez hitza hartu nahi badu, bestela boskatu behar duzue, boskatzen duzue, zeinos konbentzionalizgin, mesedez, baietz, bai? Denok. Vale. Zazpigarren kontua, aurrekontuaren transferentzien irazkinaren aldaketa. Hau eta bestea elkarri doazte eta esango litzateke Badalen Kultur Elkartearen 2.135 euros. Norbait zertxo bat esan nahi du, bestela, baiezkoak. Vale, gainditu da. Zortzigarrena, Udabaltzarren ordezkariak izendatzeko proposamena. Lemezala, Idoia joan denez, Bilbao Bizkai Urpatxorgoan alkateak izango litzateke titularra, eta gero udalsarean 2030an arduraduna Xabier Cabrera Muñoz izango litzateke. Boskatu behar dugu, jode duzue, baiezkoak, mesedez, hau batez, onartu da. Bederatzigarren puntua, udalaren lanpostu zerrenda aldatzea, irakurtzen dut. Lehenengo puntua, izango litzateke Arrigorriagako udaleko lanpostuaren zerrenda aldaketa onartzea, baita horren baliozioa ere, idazkaritza nagusiko kontu hartxalea eta diru zaintzeko lanpostua. Tramo espezial bat gehitzea, osagarri espezifikoan, prestatasun absolutaren konzeptupean. Eta izango litzateke idazkari nagusia eta kontu hartxale nagusia, 15% eta diru zaina 5%. Norbait hitza hartu nahi badu, alkateak emango dio, bestela boskatzen da, puntua. Baiezkoak, abstentzioak, onartu da.
Hamargarren puntua, Arrigorriagako udal euskaltegiaren tasen ordenantza aldatzeko proposamena. Irakurtzen dut. Aldaketa izango litzateke bi puntu. Bat, pasatuko litzateke tasa 0 eurokoa izango da langabezian dauden pertsonarentzat. Eta gero lerroburuan, edo ordaintzaren lerroburuan aldatzen da eta jartzen da ordenanza reguladora de tasas del organismo autónomo Arrigorriagako udal euskaltegia. Lehenengo puntua, exposición de motivos. A continuación se recoge la ordenanza reguladora de las tasas para la prestación de servicios o realización de actividades en el organismo autónomo Arrigorriagako udal euskaltegia. Norbaitek hitza hartu nahi badu, ematen badio alkatea, bestela bozkatzen dugu. Baiezkoak? Denak, vale, onartu da, puntua. 11. puntua, ja presako mozioak, alaurkik bada, baldago, bestela galdezkeak. Badago, alkateak, bukatutzat ematen dugu uztaileko osoko bilkura hau, eta, Madalenak hor ditugu, espero dugu denon artean primeran pasatzea, eta disfrutatzea jaiak, eta uda ona pasa ere. Venga,